titular batzuk gogoraraztea ez dago sekula soberan, izan ere askotan batzuk diote drama bat egiten dugula bizitzen ari garenaren inguruan. Gazte batek ordea, Euskal Herrian, bere soldataren 80% bideratu behar du emantzipaziora. Euskal Herrian, 20 eta 34 urte bitarteko 10 gaztetik soilik 4 daude emantzipatuta. Suedian berriz, bataz beste, 17,8 urterekin joaten dira etxetik, Danimarkan 21,1 urterekin, eta Finlandian 21,8 urterekin. Eta hau, hemen utopia hutsa besterik ez da. Eta nazkatuta egoteko arrazoi nahikoa, izanez eta azken asteetan gainera aberatzen poltsikoak nola betetzen diren konprobatu ahal izan dugu gure begiekin. Herritar guztion poltsikoak ustutzeari esker, Repsol zein Iberdrolako lotxagabeak 4,24 milioi eta 3,1 milioitik gorako irabaziak izan dituzte. Eta berriro diogu, hau gertatzen ari da ardura politikoak dituztenek horrela gertatu dadin nahi dutelako, hala uzten dutelako. Eta hobeto esan da, egoera aldatu dadin ere ezer egiten ez dutelako, eta horren adibide garbia dugu Arriola, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako etxebizitza sailburua berak esan zuelako, gazteok nahi izanez gero emantzipatzeko aukera daukagula, 800 euroko alokairuak ondo bilatuz gero aurkitzen direlako. Baina hau, bada, utopia baten ondorio, eta hori ez da horrela gertatzen. Kalea zapaltzen ez dutelako da, eta ez dutelako errealitatea ikusi ere egiten, eta batez ere begiak itxita bizi direlako.